Bueno, ongi etorri guztioi, biokera Durangaldeko telebistara. Gaur beste alkate bat izango dugu gure artean, berria da gainera, hilabete batzuk daramatza Abadiñon, eta beragaz gelditu izan gara, ze, kontutan hartu behar dugu bera, asteburu honetan, San Blasak izango diesela, eta importantea da, eta horregaitik esan genion, Mikel etorri behar zara. Mikel Urrutia, Abadiñoko alkatea, ongi etorri, Mikel. Apa, geixo. Ze moduz? Bueno, ondo. Ondo, dana prest, asteburu honetarako edo zer? Bai, ja sabatu honetan da, así que ez da un margenik improvisazioarako, eta hori, dana ja landuta dau, eta bueno, azken edo detaila falta dira, baina bai, dana prest. Diferente ikusten da? Oposizioan egonda edo alkate moduen egonda, prestaketa lanak eta eramateko orduen, diferente ikusten da? Bai, egia esan bai. Azken finean, aurreko legegintzaldietan, esan dugun alkatetzatik eramaten zan jai badala, eta orduan, ez da esan lantzen jai batzordetan, da orduan gauza asko, apurra geratzen ziren, ez dakit, jenteak edo ikusi gabe, ez? Orduan, gaur egun ja, gertutik ezagutzen dut, egia da, saiatu garela, apurra zabaltzen, ez? Bestera batera eramaten? Bai, barne mailan adibidez, beste zinegotzi batzu bai hartu parte, kiroletakoak, kulturakoak, partekatu da ere bai, oposiziokoekin, zein izango den formatoa, egin dira bai, jai batzorde bat eginda San Blas jaiak antolatzeko, orduan, apur bat ireki da, eta bai, desberdin ikusten dira gauzak. Gainera, parte hori, koordinazio guzti hori egitea, lehen ez genduen egiten orain bai, hurbietik ikusten da, gero medioak egia esan nahiko edabideak nahiko gainean dauz, beste dozein proiektutan ez dia gainean egoten, orain goen bai, orduan hori dana bai, nabaritzen da bai. Bueno, ekoizle asko jungo dira, gainera zapatuan, gainera jausten da. Badakizu, datorren urtien izango dela astelena, ez? Baina aurten justu asteburue, zapatu eta Mikel uste dut eguraldi ona ingo da bela, normalien beti izaten da edurre eta hotza, izango da, lehenengo orduen hotza izango da, baina badirudi eguraldi ona ingo da bela. Printzipioz, ez dakite, baina badirudi. Orduen imaginatzen dut jente gehiago animatuko dela Abadiñora juten, ez, asteburu honetan. Bai, hori da aurreikuspena, lehen urtean be barikoa izan zen, eta jende pilo bat egon zen. Bai, eta eguraldi ona hoi ban, be bai. Bai. Hori da, orduan aurten larun bat izen da, orduan are eta jente gehiago espero da, eta guralde honekin, ondino gehiago ez da. Aurreko ikusten duzu zenbat pertsona egon daitezken? Bitu, egia esan, datu hori galdetu izen dut, aurreko urteetan aberre kontabilizau izen zen, zenbat jente sartu zen edo etorri zen, eta inobesek ez dozten datu zehatzik. Ez? Dakidana da, autoprotezio plan bat egin behar da, San Blas egunerako, hor dakiguna da, aforoa, esan daigun, momentu konkretu baten egon aldan jente kopuru maksimoa dela, 11.000 pertsona batera. Hor rezintoan? Bai, esan dut momentu konkretu baten, egia esan egunan zehar, jentea sartu irten egiten da, orduan ez dago gaurkoz daturik, esaten durik, zenbat jente etorri dan San Blas egun batera. Nahiko zenke jakitzi, aurten? Bai. Bai, ez? Hau importanti da, ez? Gero planak eta itzeko jakitzi da, ondo dago jakitzi, ez? Bai, hori komento teknikariekin, aberre kapasa garen kontabilizetako, ez da erreza, adibidez, igual manifestazio baten izaten da eremu konkretu bat eta argazki batekin gutxo era kontabiliza baldozu, okupazio mailaren abera, baina, izan da leku bat eta dinamikoa eta egun guztian zehar, igual zailagoa da. Zein izango da zure plana datorren zapatuan? Ze ordutan jeikiko zara eta guzti hori? Bai, goizean hasten da, azkenean goizeko bostak inguru ja movimentu hasten da ja. Movimentu hasten da, ni justo zelaitan bizinaz eta aurreko urteetan nabari izan dut nos etortzen diren. Horre, teknikari batzuk eta zinegotzi batzuk horrek apur bat lehenengo orduan antolakuntzan murgilduko dira. Ni, apurtxoa beran dago, baina bai, goizean egon barko naz danaren gainean. Gero, badaukagu ere bai, azoka behatzetan hasten da, 10:30 badaukagu foru aldundiko sektoreko diputatuarekin eta mankomunidadeko urkiola landa garapenako eta inguruko herrietako alkatekin 10:30 daukagu hitzordu bat, bizitatxo bat egiteko eta
eta gero, mokadutxo bat, talo bat jateko, gero 12etan, probalekuan herri kirola daude, aurten gainera, egia esan elitiko kirolaria datoz, Iker Vicente, Nerea Arruti, eskulariak, Carmele Gisasola, Urdatz bai dator, sorpresatxo bat preparau dugu gainera, orduan, interesgarri izango da. Zulutan esan duzu, amarter bizetan? Hori 12etan. Bai, amarterritan bizitatxo hori, eta gero 12etan herri kirolak. Eta, gero zeo zer albada bazkaldu, zeo zer bazkalduko dugu. Taloren bat edo, ez? Bai, hori da, bai, taletik, familiarekin badekoten aukera egoteko. Ustezu kiko duzule? Momenturen bat atara bat, familia begaz behar egon behar delakoa. Eta, gero ja arratsaldean bai da egia, idi probak betiko moden bostetan izango die, kalean bebai gero egongo da, eta gero ja hori, igual gehiago txosna gunean hor ferialekuan eta beste toki batzuetan, ja musika eta hasiko da, apur bat danetatik. Estresa utea emateko duzu. Aurreko urteetan bebai egon gara asamblea segunean. Baina komunikabideek egon biezara bebai, ez? Imaginatzen du komunikabideek nahi izango da biela zugaz egoti bebai, elkarrizketak eta guzti hori izaten da, ez? Ez dakit. Ni ikusi dudana, beste urte batzuetan. Bai, badabiz eskatzen konexioak egiteko zuzenean. Egora horretan ez naz egon, aurreko urtetan bai egon naz egon guztian zehar asanblasetan, beste modu baten, esaten dozu moduan, suposatzen dut, karga gehigarri hori aukingo dugula, baina bolitxe izango da, bai. Sigur. Autobusena bebai, aipatu nahiko neban bebai, orte bai autobus bat jarriko da baita ere, ze mugikortasunarena importante izaten da, ze kotxe pilo bat juten da normalien, eta autobus ez dakit beste urteetan zelan jundan, edo badakizu, zelan jandiek erantzun dau, ondo erantzun dau? Bai, esaten duzu moduan hori da, asamblea segunean jente asko etortzen da, eta gainera esan dugu, zapatu izan da, are gehiago. Karo, bakoitzak bere kotxea erabiltzen badau, ez dago espazio nahikorik ondo aparkatzeko, ez da? Horregatik, eta esateko ingurumenarekiko respetu handiagoarekin, autobus zerbitzua planteatzen dugu, iaz bezala, goiziko 9-etatik 3-etara, eta zirkuito bat egingo dago, azken finean, traina matinako 2 paradetan gelituko da, Bizkaibusen zerbitzuan parada berdinetan, Zelaietako bus geltokia hor jentea jaitziko da, Mutxagatzera joango da rotondan bueltan batera, eta gero berriro Zelaietan geratu jentea montatzeko, eta matinara. Hor Euskotrenetik datozen adiraziko diegu non hartu behar duten autobusa, eta hori da. Eta orain, ari gara planteatzen ere bai, eta uste dut horrela izango dela, larun bata izan da, gauean ere bai, autobus zerbitzu hori jartzea, azkenan jaietan eta jarri izan dugu, eta azkenan jai bada, eta ondino eta jente gehiago egon aldana, eta gainen larun batetan Euskotren zerbitzu ere bai egoten danez, saiatuko gara hor elkar gustatzen ez, hor dutegi horrek, eta ez dakit, eskualdeko edo galdako, edo basauretik datorren jente horre bai, erraztasuna aukitzeko. Autobusen mateanatik Zelaietara juteko. Hori da. Gau osuen edo... Bai, zehaztu behar dugu, baina nik uste lagurak inguru hartu do alako bat izango da. Gaztiek eta kotxie sartzeko. Gazteak eta esain gaztea, bai. Zu gaztia esan, ez? Bai, baina nahi dagoen, behar dagoena. Baina dino gabien gehiago gaztiek egongo diz, ez? Lagurak inguruen esan bezan nahi dut. Bueno, digo, lauretan egoten naz, zu imaginatzen dut, ez dakit lauretarako zela ongo saren datorre zapatuen, Igual hori, ja, nekatute, puede ser. Nekatute ongo za. Hemen neuken apuntatute, zu normalien, zanblazetara juten zarenien, ze ekitaldietara juten zaren normalien, edo gustokoak dituzuena edo... Bai, apur bat nire rutina edo, bizaten da, normalean, azkenengo urtetan umeekin gehiago, hori, zaiatzen az lehen orduan, batxiterdi 10 inguru horretan, bueltatxo baten goten asokatik, horra pura jente kitxitxo dau, eta umie gazta juteko lasai hau gauz, hor erosketaren bat edo egiten badugu, bebai, bertan bizi garen, ez, etxera joan, ja gauzak bere lekuan gorde, eta gero berriro irtetzen gara, eta hori asoka ikusita, igual gehiago taloen postuetan eta horrela, eta hori, familia giroan eta lagun giroan egon, gero arratsaldean purraten musikarekin eta horrekin disfrutatu, eta segun urtea, noizbait igual gauean geratu, beste batzutan ezin da, apur bat
hori izaten da. Ja, umiok eugine ja beste plan batzuk egin bedi ez, Bai, eguneko planak ez. Aldatzen da. Bueno, batzutan bai bada aukin dute aukera, ez? Baina bai, aldatzen da. Aldatzen da, ez? Bueno, datorren zapatuen izango da, lehenengo ordutik, San Blasak Abadiñon, Euskal Herriko festarik nagusienetako bat izango da, edo da, ziurrenez, eguraldi ona ingo dau, eta disfrutatzeko unea izango da, guztiok jundalizateko San Blasetara Abadiñora. Bueno, Mikel, aprobetsatu zamen zauzela, zaitugu Abadiñoko alkate berria, ez? Bueno, dagoeneko daramazuz hilabete batzuk, ez dakit zazpi edo zenbat hilabete izan, ez? Ekainak amazazpian izan zen investidura, eta bai. Ondo gordeta dekozu ekainak amazazpiko data? Bai, momentuz bai. Bai, zer ba, zuretzat suposatu eban gauza handi bat edo... Bai, noski, urte askotan ibili gara, esan daigun, nire mugimendukoak edo lanean Abadiñoko udaletxean, eta ni pertsonalki azkenengo urteetan ere bai, eta lan guzti horren ondoren lehen aldia da alkatetza lortzen dugula, eta horrek ilusio berezi bat egin josten, horregatik izaten dute momentuz behintzat egun hori ondo grabaute dekotela. EH Bildu lehena izan zen, boskatuena izan nahi dut, aurten, edo pasan urtean, parkatu, baina 19an baita ere. Horreneko hauteskundeetan bai boskatuena izan zen baita ere, ez? Garai hartan alderdi sozialista, independienteak, Abadiñoko independienteak eta PNV juntatu ziren, bai. Elkartu ziren, eta posizioan gelditu zineten, baina oraingoan zuek independiente berriekin hor egin duzue pakto bat, eta zuek gobernu taldean zauzie. Azken momentu arte izan zen, ez dakit zelan gogoratzen duzu, hilak amazazpi, ekainak amazazpi? Bai, ostiralean izan zen azkenengo... Eta zelan gogoratzen duzuz ordu horiek? Intentsitate... Edo kontatu aldozu? Ez, intentsitate oso handiko uneak izan ziren, egia da, hasieratik hauteskundeak pasatuta hor 3 aste izan zirela, ez, negoziaketak eta lantzeko. Hasieratik, orain dela 4 urteko planteamendu berdinarekin abiatu ginen, hau da, ulertzen genuen Abadiñoko udala ezberdinen arteko elkar ulertuarekin gobernatzea zala nik uste eta Abadiñorentzako eta herri kohesiorentzako aukerarik onena. Ez dakit gogoratzen duzun, berbain gendun ondala 4 urte, eta, zuk esate ostezun, polita zala baina zaila ikusten zen dule, momentu hartan. Oraingoan ere bai, bardina uste dugunez, Oinara 4 urte esan dutzun hori? Bai, egoratzen duzu lehenik ez dutuko goratzen. Bai. Garai hartan zen esan dutzun? Elkarrizketa bat egin joztezun. Bai. Eta zera ikusten dut, eta nik zan, guk hau eskaini hotxegu bestiei, eta ez dakit zein izango dara antzun da zauztuz, bai, Mikel, polita da, baina ez dakit nik ez dut oso errez ikusten. Eta aztertatu neban, ez? Aztertatu zen, bai. Oingoen ez dut ezer esan, ez? Ez. Ondo da. Bai, eta, eskaintza hori egin gendun, eta, EAJ-tik ez dauzkuen eurek momentuz ezebila ikusten euren partetik baldintzarik horretarako. Gero, PSOE-tik, horre hauteskundeak, Espainiako hauteskundeak deitu ziren, eta orduan PSOE-ek hor, agindua zeukan, esan daigun, momentu hartan EH Bildurekin inon ezebez ezin zuela landu, eta gero gainera EAJ eta PNV-rekin bai egin zuten holan pakto bat udaletarako, ez dakit letrak zer esaten zuen, baina gutxi gara orokorrean hori da gertatu dena, eta Abadiñoko independente berriek lankidetzarako eskaintza hori positibo ikusi zuten, nik uste dut beraientzako eta herriarentzako, eta hor joan zen negoziaketa hil horretatik. Baina ezke momentura arte izan zen. Bai, hori da, hor ulertzen dut, ez dakit, bakoitza dauka ez, negoziaterako, igual, segun azken momentura arte apuratzean, igual, alderdi bakoitza igual lortu aldu bere, ez dakit, gure klabeak izan ziren hasieratik berdinak, lortzea daun artean, eta nahi zuenak gurekin elkarlanean lan egin ateak irekita zeuden, eta gaur egun jarraitzen dute irekita egoten.
eta bueno, luzatu zen azkenengo momentu arte. Azken momentu arte izan zen, bai, zuk biderostezun WhatsApp bat, ez dakit ze ordu aldera izan zen, baina nik... Artxaldeko zazpiterdiak edo izango zen. Bai, hemen neuen eta zure WhatsApp bat jaso neban, ordu horretan, eta momentuz ez dakit buruz zer esate ban mezuak, baina, bueno, ja eginda zegoela, edo, bueno, ja urrengo gurien zapatuen larun batien ja izango zinela alkate berria. Bueno, festa bat izan zen, baita ere ez, guaretzaren aurrien, imaginatzen dut zure lagunek edo... Bai, kuadriako lagunak, herriko jentea egon zen, baina holan bereziki ikusgarriena edo izan zen, kuadriako asko dantxari zediez, eta arduen, injoskuen agintariena eta polite izan zen. Bueno, eta hilabete hauek zelan izan diez, edo zelan doiez? Bai, intentsitate handiko hilabeteak, batetik ilusioekin, ze azkenean orain daukagu aukera, ez? Lehen eskatzen gendun edo hobetzeko ziren gauza horiek hobetzeko aukera daukagulako orain zuzenean, eta horregatik ilusioat, baina aldi berean intentsitate handiarekin, ezta? 7 hilabete pasau dira, esan dugun moduan, eta hainbat gauza egin dugu hasieratik beharrezkoa zen, adibidez, urbanistikoki zelaietako patioaren reforma egitea, hor gabonetarako bukatuta egon behar zen, diru laguntza bat ez galtzeko, eta lortu gendune egitea. Bestetik gauza asko martxan jarri gendu zen, eta gaur egun adibidez Txinurrizoloko, Trainamatinako Txinurrizoloko kaleko obra, eta gero gaineratu dugu, hor kaja laboraletik BBK-arako Trainabarreneko kalea bai, plataforma baten jarriko dugu, holan lortuko dugu, Txinurrizolon adibidez, irisgarriagoa, eta gero 3 portaletan igogailua jarri balko da, jente nagusi asko bizi da zonalde horretan, eta zorionez laster ja aukera izango dabe era posibleago batean, etxetik kaleako bide hori egitea, Trainabarren etorbidea seguruagoa izango da, aparkalekuak egongo dira kota 0-ra, ze gaur egun deitu minusbaliduen aparkalekuak eta espaloia dago nahiko alturara. Taxi parada, esan dugun, Osforren azpira pasatuko da, eta Mesoiaren eta zonalde horretan esplanada bat egingo da, terraza eta jentearen uztarketa errezago izateko. Bebai ari gara, ematen du Durango dela, baina Durango eta Badinen arteko mugen hor Muruetan, lehengo trenbidearen paso a nivel hori zegoen lekuan, ez dakit konturatu zareten, hor ari da urbanizazio bat egiten Durangon, eta aprobetxatu dugu konexio batzuk egiteko uraren sarean eta bar, eta espaloia lortuko dugu egitea, hor baserri bat dago, justo, hor errepide apurtxoa mugituko da, biberoen ondoan dagoen baserrirantza, hor akorde bat lortu genuen bertan bizi dinarekin, eta horren apurat errepidea espasatuko da, eta 2 karrietan espaloia egotea lortuko dugu, orduan jente asko ibiltzen da esan Durango eta Trainamatena artean, eta irisgarriagoa izango da eta seguruagoa. Hori izan da, rotondara arte, zatitxo hori? Hori da, esan daigun, rotonda berria, San Fauston egingo den rotonda berri horretatik, Muruetara bidan, Serreriara arte doan tramo horretan, 2 espaloia egongo dira. Ere datorren astean bukatuko da, Gerediagan hasten da eta Garain bukatzen den errepide bat konponduta asfaltatuko da, eta datorren astean bukatuko da. Eta gero, lizitatu ditugu proiektu garrantzitsu batzuk, batetik Astolako kiroldegian, hor graden azpian, bestuario berri 2 egingo dira. Bertatiek eskatzen egon zen, bai. Ez lehituta daude lasterre hasiko dira obrak, eta hilabeteko epea daukate, así que espero dugu, aste santu orduko uste dugu egin dagoengo dela. Horrek ekartzen duena batetik da, futbolean, ez dakit gogatzen dozun, ustaian sinatu gendun akordio bat, eta biak bateko neskak ari dira entrenatzen eta partidua jolasten, eta nahi dugu dinamika horretan sakontza, eta Abainoko kluba ere bai, nesken futbolan horretan buru belarri sartzea. Eta aldi berean, natazio klubarekin ari gara hitz egiten, lehengo natazio klubarekin berri hori esan dugun hasteko martxan, eta badirudi laster hasiko dela.
Orduan, hor egiten duguna da, amankomunean dagoen espazio horretan, ze barrutik piztinekin eta lotuta dago, eta aldi berean kanpo fularekin, barra izango ditugu aldagela berri batzuk, guzti hori posible izateko, eta baita ere, batetik komun publikoak aurrekontu parte hartzaileetan herritarrek bozkatu zuten proiektua, egia esan, apur bat atzeatu da, azken finean parte hartze, prozesu horretan parte hartzeko, baldintza zen, 50.000 euro baino gitxiago balioa izatea, kontratu txiki batekin egiteko eta orduan zuzenean egiteko, baina esen horrela izan, ze 50.000 euro baino gehiago balio zituen, orduan ja lizitazio batera joan behar izan eta horrek egin duena da atxeratzea. Ez lehituta dago ja, orduan datozen asteetan ja prozedura legal guztia eginda, Abainoko udaletxeko brigadarekin jarri beharko gara enpresa hori harremanetan, azken finean enpalmeak eta egiteko, zehaztasun horrek izateko. Bai, bat izango da Traina plazan. Plazan bertan? Bai, horre iturriak eta eskolako pasabide horretatik, zonalde horretan gertu. Eta bestea, oraindik erabakitzek dago, pare bat aste eman dizkiogu gure buruari erabaki definitibo bat hartzeko, seguramente mutxaratzen izango da, eta hor zalantza dago, mutxaratzeko merenderoaren, bidegorriaren, zonalde horretan jartzea, edo bestela, mutxaratzen badago aterpe bat, txintxaun batzuk eta gero fubito kantxa bat, eta plazatxo bat, hori da beste leku posible, orduan. Zauzie pentsetan non jarri? Bai, hori da, balore, daude hor kontzeptu edo gauza desberdin batzuk baloratu behar direnak, adibidez, merenderoan udan alokatzen ditugu portatil batzuk, komun portatil batzuk, horri egoten bada, hori esan beharrezkoa izango. Jente asko pasatzen da ere bai hortik paseatzen. Bestetik goiko partean, auzoko jente gehiago egoten da egunerokotasunean, eta hor bai beharrezkoa da, orduan, hor balantzan jarri beharko ditu, eta aber batzu ordean denon artean erabakitzen dugun. Baina bai, udaberrirako edo lehen hau? Aste Santurako nik uste dut posible izan aldala, bai. Eta bukatzeko apur bat esleipenekin eta oso importantea, Abainoko udaletxeko kontraturik, diru gehien daukan kontratua sinatuko dugu laster, plenora joango da, parkatu, gaur aprobatu dugu plenoan. Zer da? Bai, kale garbiketarena. Bai, horre azkenean kale garbiketan egin duguna da, zerbitzua hobetu, zezentzunetan, Traina matinan, igandetan ere bai, jente egien dagoen zonaldetan hor garbiketa zerbitzua egongo da. Eta baita ere, zelaietan eta mutxaratzen, gaur egun larun bat eta igandetan ez dago garbiketa zerbitzurik, laster, azten direnean kontratu berri honekin, larun bat eta igandetan zelaietan eta mutxaratzen ere bai, gune jendetsunetan ere garbiketa zerbitzua egongo da. Eta, aparte, zelaita eta mutxaraz da, esan daigun, kudeaketa publikoarekin egiten da kale garbiketa, hor langile bat gehiago sartu dugu RPT-an. Ja, dagoeneko badagona eta uste dugu nabaritzen dela garbiketan hobeto gaudela. Eta Traina Matina Astola eta Industria Guneak kontratu honen baitan sartuta daude. Zenbat milioitako kontratu da? Bai, da, 5 urterako esleipen bat izan da, eta 3.350.000 euro. Urtean 755.000 euro inguru dira. Ondo datorkite erantzun hauze, orain dela egun batzuk Durangoko udaletxeko beste posera maila bat egon zan hemen, kale garbiketaren kontratuen inguruan hitz egiten, kesa asko dauzelako Durangon, ez dagoelako garbi ez. Eta komentatu zidan hemen Durangon 12 urteetarako sinatutako kontratua zela. Normalean 12 urteetarako kontratua sinatzen zala, baina karo, 12 urteetan gauza asko gertatzen diez, eta etxe gehiago izaten diez, eta normalean kontratu gelditzen da pizkatu bat moritzez, labur. Eta zuen kasuen 5 urterako kontratu da? Bai, hori da.
5 urterako kontratua da. Aukera gehiago ematen dau gero, ez? Dinote gauzak sartzeko edo... Bai, fleksibleagoa da, azkenean 12 urterako hartzen baduzu, eske 12 urtetan esan duzu gauza asko pasatu aldia eta ez tekozu aukerarik realitate berri erantzuteko, ez da, orduan. Bai, 5 urterako, eta bueno, basando da moduan, uste dugu garbiketa zerbitzu betuko dela, eta hemen baina edot igual nabarmendu, gaur egun ere bai, trainen matinanen aurreko urteetan kesak egon dira, gaur egun ere, nik uste dut gauza atzuk betu dira, baina hala ere trainen matinan badaudela gauzak hobetzeko oraindik ere, eta esleipen honetan sartu duguna da, batetik, garbiketaren kontrola eta kalitatea hobetzeko sistema digital bat sartu behar du enpresak, eta horre a tiempo real ikusten dugu zer den garbitu dena, eta orduan kesaren bat baldin badago, esaten dugu, hau berez garbituta dago, nola da posiblea, orduan jarraipena egiteko tresnak hobetu ditugu, eta bestetik penalidadeak edo kontratua ez betetzeagatik jartzen diren zigorrak askoz ere diru gehiagokoa dira, eta disuasorio bezala uste dugu balioko duela. Espero dugu horretara eseltzea ez, baina herramienta horre jarri ditugu, bermatzeko edo hobekuntza hori emango dela. Kontratu hori noz jarriko indarrean? Imaginatzen dute laster, bai? Bai, hor prozedura administratiboa eta eramaten bada, ez dakit, aste batzuk irango du, baina bai, laster. Behintzate orduan proiektu asko deko zuez, martxan asko ez? Esleituta... Bai, batzuk bat eginda, beste batzuk martxan eta beste batzuk laster hasiko direnak. Horregatik, hori, guzti hau martxan jartzeko 7 hilabetetan, intentsitate handiarekin, sartu bezain pronto egin gendune uztailetik eta gabonetara arteko kontratazio plangintza bat, eta gutxo bera betetzen joan dena, eta hor frutuak igual ez. Aurrekontuak ondartuta deko zuez, baita ere ez? Bai. Horrek aukera ematen dago gauzak eitzeko ez? Hori da, bai. Aurten aurrekontuak azaroan onartu gendu zen. Uste dut lehenak izan zinetela, Bai, horre, eskualdien dinat, Bai, ogasunean, garrantzia emate hotzien, urtarrilaren batetik aurrela, 2024ko aurrekontuak operatibo egoteari. Egia da, gobernatzen hasten zarenean edo, aurretik igual gobernatzen egon bazara, gauzak igual esan daigun jankarrilatuago daudela, baina, hasten zarenean eta gainera lehen aldiz gobernuan eta bai ematen du batetik, behar duzula denbora bat, hausnarketa sakonagoak eta egiteko. Egia esan, bai pentsatzen genuen, hausnarketa sakon horrek egiteko, denbora gehiago beharko genuela, hau da, abenduan edo urtarrilean, ezala egongo erabat guztiz egindago eta sakon hori, orduan hor, zeuden hor balantzan, ez, batetik, aurrekontu batzuk edukitzea, 2024ko hasieratik indarran sartuta daunak, edo hausnarketa oso sakon bat egitea eta aurrekontuak prorrogatzea, ezta? Orduan, pentsatu genuen, egin batean aurrekontu struktura, gutxi era epe labur honetan mantentzea, bai aldaketa batzuk egitea, eta apur bat legegintzaldiari begira ditugun erronka nagusiei erantzuteko gauza batzuk eta sartzea, baina oraindik hausnarketa sakonari eta legegintzaldi planari erantzungo dioten aurrekontuak berez izango dira, aurteko urtean zehar landuko ditugunak 2025ari begira. Orduan aurtengoa dira apur bat hibrido bat, lehen urtetik datozenaren eta berrikuntza horren hibrido bat. Hemen bai nahi nukela nabarmendu eta plenoan ere bai izan nuen, egin genuen prozesu bat irailetik, irailaren bukaratik azarora luzatu zena, lan egiteko dinamika berri bat jarri genuen martxan, kalendario batekin, alderdi desberdinen ekarpenak jasotzeko, alderdiek ekarpen desberdinak egin zituzten, udal gobernutik horietako batzuk, biak gehienan ikuste, kontuan izan genituen, aurrekontuan txertatu genituen, eta zorionez, kontzentzu nahiko zabalarekin onartu ziren aurrekontuak, hor aldeko bozkak behatzi izan ziren 13-tik, PSEek, Abaineko Independente Berriek eta EH Bilduk alde bozkatu zuten,
eta PNV-ek abstentzioa eman zuen orduan, bueno, esan daigun, nahiko adostasunez atera zirela aurrekontuak aurrera, eta bueno, hori postekoa da, azkenean partidu guztiek ikusten dutelako nolabait herriarentzako ona direla eta denen lana kontuan hartzen dela, ezta? Hor, eskerrak eman izkien, gaur eskerrak ematen dizkiet ere bai. Eta apur bat nahi baduzuz, zertxela batzuk ematea aurrekontutik, inbertsioen atalean, hor edabidentzako hori izaten da azkenean garrantzua, beti galdera. Bueno, eta inbertsioetarako zer, ezta? Gu datuek eta berre izaten dugu, normalien, datuek nahi dugu. Bai, 12 milioi terdiko aurrekontua gutxora bera. Orduan, hor inbertsioetarako, geratu zitzaigun batetik Gerediagan, behitu zenbagarren urtean gauden, 2024 urtean, eta zonalde batzuetan oraindik ez daukate sareko ur potablerik etxeetan. Baserri batzuetan? Bai, hori da. Gerediagan, Jurretatik Generaletik baldin basatoz, hor ostalera aldu aurretik, eskerretara badago autopistaken azpitik zubi bat, sartzeko zonalde batera. Hor badaude hainbat baserri, ez daukatena sareko urik ez. Orduan, 300.000 euroko proiektu bat dago ja lehendik eginda. Legunen 12-13 kontatu genituen planoan, olako bat, ez? Orduan, klaro, hori da basikoa, ez? Ur potablea etxean izatea 2024 urtean, hori izan zen, adostasunaz aprobo gendun inbertsiotako bat. Oraindik ere Irazola geratzen da ur potablerik gabe. Nondik hartzen dabe ure, Mikel? Nik uste dute, emanentaletik edo etortzen den ura zuzenean, baina ez dago tratatuta ur hori. Eta Irazolan berdina, orduan, legegintzaldi honetan espero dugu Irazolan ere bai, era horretako inbertsio bat egitea. Gero beste inbertsiotako bat da Gazteluan, Gazteluko ermitan, orain dela urte terdi edo hasi ziren bizilagunak ez dakit goratzen duzun, salda eta banatzen diru apurtxo bat lortzeko asteburutan jentea pasatzen zibanean salda eskainiz eta diru horrekin bateiatu konpontzeko, ezta? Eta esan gendun, uste dugula instituzioetatik ikusita ausorako sozializaziorako gune bat zala, hor ikusten gendun, hor instituzioetatik erantzun bat egon bat zala, hor lehengo legegintzalditik Liz Barrutiarekin edo egon ziren harremanak, legegintzaldi honetan jarraitu ditugunak, eta hor akordio batera iritsi ginen, biera baten bitan egon ginen auzotarrekin, gero bebai Liz Barrutiko ordezkari batekin eta udala, eta akordio batera iritsi ginen, zeinetan aipatzen zen, Gazteluko teilatua erdibana konponduko genuela Lizaren eta udalaren artean, eta zergatik sartzen da udala, ezta? Leku pribatu bat baldin bada. Horre akordioaren baitan da, Elizak utzi behar diela, espazio hori erabiltzen auzotarrei, erabilera sozial baterako. Eta orduan, ez dakit, uste gu denak irtetzen garela irabazten akordio honekin, eta horretarako ere bai dago diru partida bat inbertsioetan. Gero, gauza garrantzitsuak, gastu garrantzitsuak, kale garbiketan, diru kopuru handi bat bidatu behar da, piztinetan ere bai, igerilekuetan datu hau... gauza gehiago egin behar dira, konpondu zen parte bat, baina oraindik ere depurazio sistemak 400.000 euro inguru edo balioko dituenak, 400.000 inguru. Hori lasterre konpondu behar da, ez dakit, urte baten biztan edo konpondu beharko dugu, urte terdiren biztan. Uraren kanalizazioa beste horietan ere bai, hobetu behar da, goiko partean ate berriak jarri behar dira oraindik, badaude hor hainbat kontu hobetzeko, hori oraindik ere aurrekontutan ez dago hori, baina bai, esplotazio normala esan nahi dut, funtzionamentu normalak, pentsatu, kontratuak bakarrik gestionatzeko 900.000 euro balio ditu, eta gero argindarra eta erregaiak eta udalak berak ordaindu behar ditu, milioi batetik gorako diruko puroa eramaten dute piztinek. Urtero? Bai. Eta diru sarreretan, pentsatu gaur egun ditugun tarifekin, 300.000 inguru edo jasotzen ditugula. Orduan, hor badoa gasto importante bat, horretan ere bai, hausnarketa bat egin beharko du, Bai, hausnarketa bat egin behar duzue. Bai, hori ez, 700.000 euroko diru kopuru hori
galera ez da, azkenan zerbitzu bat emateko da, ez da? Ikusi behar duguna da, zenbateko autofinantziazioa izan beharko luken horrek. Orduan horre dira garbiketa eta piztinak gastu nagusienak, eta gero, argiterian ere bai badaukagu horre sartuta dirua plangintza baten baitan. Herriko argiteria guztia lehen sistemara pasatzera batetik kontsumo gitxiago goteko, eta bestetik inguru giroarekiko errespetu gehiago izateko, eta apur bat, hildo nagusienak edo aurrekontuetatik horrek izango ziren. Gauz asko, Bai, eta gero, zorionez, remanentea azken bi urteetan asko bajatu den arren, oraindik ere badaukagu remanentea. Zenbateko remanentea izango duzue 24, badakizue? Oraindik ez, 2 milioi inguru izan genuen remanente bezala sartu ginenean. Lehendik. Aurtengo, orain dela 2 urte edo 5 milioiko remanentea zegoen. Gu sartu ginenean ja 2 geratzen ziren, 2 eta piku. Eta aurtengo, 2023ko likidazioa egiten denean, hor jakingo dugu martxo inguruan, zein da benetan daukagun remanentea, eta hor egingo duguna da, ja adostuta daukagu, beste alderdiekin, alderdi guztien artean, hitz egingo dugu, legegintzaldi planaia behin eginda, eta ikusita zer remanente daukagun, inbertsio plan bat edo estrategia bat, hemendik eta epe ertain luzera, legegintzaldi guztirako. Hor proiektu batzuk aipatu izan duzuz, nik beste batek aldetu behar dutzu du bai, gure webgunien badakizu batek idazten dau beti, kabadinoko albiste da bat egonien, beti idazten dau, ez? Laubidetaren gainean, noizko, ematen dago aspaldi dauzela itxaroten eta ez dauela inork ezer esaten laubidetaren inguruan zozer egin behar dana ala ez? Hori intentzin horik badago edo horre zozer egitzeko? Bai, horre laubidetan bai da gauza historik bat esan daigun, alor desberdinetatik, batetik orain konponduta dago parte hori, baina adokinekin zegoen zonalde hori, adokina ia nahiko solte zeuden potxuak eta sortzen ziren. Eta, zonalde hori egia esan, sakontasunean ez dauka base establerik, orduan epe ertain luzera begira guzti hori altxatu beharko zen. Eta ondo pino oinarria, gaur egun adokin guzti horrek enduta daude eta era batean nahiko txukun geratu da, baina uste dugu epe oso luzera begira hor bestelako gauzak egin beharko direla. Bestetik badaukagu hor tunel bat, errepidearen bestaldera pasatzeko, ez dela batere irisgarria, eta hor, udaletxean badago proiektu bat, plataforma baten bidez, irisgarria egiteko pasu hori, eta baita ere badago, esan digun Hostal San Blas azpian, hor dagoen solar horretan, gero beste landa bat dago, hor, apurat eskoiera txiki bat egitea, zonalde horretan azalera gehiago irabaztea eta aparkaleku kopurua irabazteko. Proiektua badaude, diru kopurua orain buruz ez dakizkit, baina diru kopuru nahiko eskatzen dute proiektu horiek, eta bai da gauza bat, espero dugula erantzutea, horre legegintzaldi planean eta inbertsio planean horre lehentasunak eta jartzen ditugunean, espero dugu laubietari erantzun bat ematea. Ez dakigu gauza guztiak egitea posible izango den legegintzaldi honetan, baina espero dugu aurrerapenak ematea. Hau grabote gelditzen da, Mikel? Bai. Ni ez naz gogoratzen, baina hau grabote gelditzen da. Ez beti idazten dau, ez dakit beste bertako ausokoren bat, edo ausokoek izango diez, eta beti idazten da hau noizko, ez? Proiekturen bat, hitz egiten, uste dut azkena izan zen trafikoari buruz, Matizeneko trafikonari buruz ikerketa bat egin behar duzuela, eta albisteren gainean eta Txinurrizoloko obra behar zinenean ere bai, laubidetan, hor ikusten dut batzuan irakurtzen dut, normala da, azken finean bertan bizi direnak arazo horrek dauzkate eta normala da eskatzea. Trafikoaz hitz egingo dugu, Matizeneko trafikoaz hitz egin behar dugu. Ez dakit trafikoaren inguruen ikerketa bat egin behar dela ez, hau bigarren aldiz egiten den gauza bat dan, ze aurrenekoan ere, oin dela urte batzuk esan beste ikerketa bat, beste estudio bat egin, uste dut baietz, berdina da, edo desberdina da, edo zer egin nahi da? Ez, bitu. Abainuko udaletxean, buruz nabil datak esaten, baina 2013an ja egin zen ikerketa bat, batez ere aparkalekuak eta lantzen zituena,
ze lekutan zegoen gabezia, zenbat jente zen bertan matrikulatuta zegoena eta zeintzuk bainotik kanpo etortzen da eta barrez. Horra aipatzen zen aparkaleku gabezia zegoela. 2008an edo egin zen beste bat, gutxi bera antzeko emaitzak ematen zituena, aparkaleku gabezia dagoela, begibistakoa da hori, zuk ere nabarituko zen duen, bai? Eta, horre auzo bezala, herri bezala, erronka handi bat daukagu, batetik aparkaleku gabeziarekin eta aparkalekuen kudeaketarekin, ezta? Orain azalduko dut, baina apur bate ikerketa horrek baditu ardatzen nagusi batzuk, direla batetik aparkaleku gabeziari irtenbideak ematea, bestetik horrekin lotuta ere bai, zirkulazioan norantza bakarrak jarriz leku batzutan, horrek ekartzen du batetik segurtasun handiagoa eta bestetik aparkalekuak irabazteko aukera. Bestetik ere bai, kontuan izan behar dugu bidegorri bat daukagula, Traina Matinako aldapan bukatzen dela, baina gero trainatik zehar eta Durango orantza ez daukagula ezer landuta eta hori bai aztertu behar da azterketa horretan edo ikerketa horretan, eta horre dira hildoak, ez? Eta orain apur bat aparkalekuen gaira bueltatuz, hemen nabari da falta dela, orduan ze alternatibekin edo ze parametrorekin ari da egiten ikerketa hori, ez? Esan dudan moduan batetik, norantza bakarra jartzeak ekartzen du espazio gehiago egotea, eta orduan, hor aparkaleku bat zuhartoleko zinen, bestetik, bertakoentzako eta jente asko eskatzen du hau, ari da aztertzen ere bai, gune batzuetan bertakoentzako bakarrik ipintzea aparkalekuak, Otaren azterketa bai egin behar dugu, denbora kopurua egokia den edo gunea bere horretan mantentzea egokia den. Automatiko izaten da, ordu ere? Bai, ordu bat. Bai, hori da. Eta, parametroak hortia. Eta gero bai, ari gara bai lantzen, negoziatzen, ikusten aukerak, aparkaleku berriak egiteko, esan du, aparkaleku bat, ez? Ez plaza lortzea, errepidean zehar, norantza bakarra jarriz, baizik eta aparkaleku berri bat, ez? Eta hor, betiko lekuak daude hor, batetik Euskotreneko geltokiaren inguruan, hor, konbertsazioak izango ditugu bertako jabeekin eta aldi berean, Euskotrenekin konbertsazioak izan duguz, parking disuasorio moduko bat egiteko, ze aukera dagoen ikusteko. Bilera horretan egia esan ziguten Euskotrenetik, Bilbo eta Donosti edo Irunen arte doan linea horretan, ari zirela 5 herritan aztertzen, zelako bideragarritasuna zeukan nolako parking bat egiteak. Esan ziguten Durangon badagoela bat, baina zoritxarrez ez duela, esan zuten media egunan 4 kotxek aparkatzen dutela aparkaleku horretan. Horren, ez du bere funtzioa betetzen, orduan Traina Matinako geltokia izan alzela kandidaturan bat, ez? Orduan, Zizango zan, geltokiaren inguruan edo? Bai, geratu ginen, esan ziguten urtal bukara otsailean zehar, horre ikerketa azterketa horren emaitzak izango zituztela, eta horren arabera, horrek estenatoki bat itxialdigu edo ez. Bestetik, beste estenatoki bat da gaur egun, Durangotik Traina Matina basatoz, hor sarreran jaietan autotxokeak eta barraka eta jartzen diren aparkaleku handi horretan, errepidearen bestaldean, hor daukagu solar bat edo, Madarena enpresaren inguruan. Bai, hori da. Hori ere bai da beste kandidatura bat, hor egitea beste aparkaleku bat. Bai. Eta bitarte horretan, industria gune horretan gaur egun jata zeusta horretan ja ez dago aktibidaderik. Eta, itxe egin dugu bai bertako jabeekin, eta bai ari gara aztertzen, nolako bideragarritasuna izango luken, behin-behinean jatan bertan, aparkaleku, berez eraikita dagoen solar bat da, bertan barnekoa erabiltzea aparkaleku posible bezala. Hori utzik dago, ja? Bai. Ez dago ezer? Bai, ez dago ezer. Orduan hori da aukeretako bat, badaki guri epe oso luzera begira ez dela behin betiko aparkaleku bat izan da, ikusten dugulako olako eraikin bat baino erdian egotea epe oso luzera ez dela logikoa, baina bai epe labur ertain horretan, igual izan alda bideragarria izan alden aukera bat. Orduan, apur bat, aparkalekuen alorrean hortan ari gara zentratuta.
Oin aipatu duzula Euskotren, hor bazegoen baita ere bizi parken proiektu ez? Hor jartzeko ez? Bai ez? Bai, hori da. Hor ari dira bukatzen ja detaiekin, egia esan atxeatu egin da, ze Gabonetarako egon behar zen bizi park hori aldundiak diruz laguntze zuen hori, baina kudeak eta horretan beraiek ere bai gauza batzuk atxeatu dituzte, orduan laster egongo da operatibo guztiz. Orduan gauza asko. Aparkaleko gehiago egiteko, aipatu izan duzuz kale batzuk norabide batekoak izango ziela, ez? Badakizu ze kale edo oraindik ez? Horretaz hauzie. Imaginatzen dute trainabarren ez, ez? Ez, azterketa egin behar da, sakontasunan, bai komentatu dena da, adibidez, farmaziatik, kontuan izan behar dugu trainapadurako subida irekita dagoela, orduan, Matinako zonalde horretatik edo zelaietatik baldin basoaz, ez da egit, Markina, Lekeite, Ondarro, Berrize da edo, farmaziatik eskumatara joan daia zuzenan hango rotondan irtetzen zarela. Orduan, hori badago ja seinaletika jarrita, eta jendeak aber hartzen duen ohitura hori, orduan hor printzipioz ez dizut horrela izango dela esango, ze ikerketak esango du, baina aztertzen ari direna da, farmaziatik trainapadurarantza norantza horretan bakarrik jartzea. Eta gero, Karbureibarretik, Reinmetaletik Lakaizara doan horretan, norantza izatea bakarrere bai, Reinmetaletik Lakaizara, ez? Adibidez, era horretako gauzak ari gara aztertzen. Bueno, eta mugikortasunekin jarraitute, pasadan aztien batzar bat izan zen zelaietan, baita ere, ia konpondu albadan sortu zen arazo, ez? Horreko legegintzaldean sortu zen arazoaz, izan zen eskalestri bat. Ez dakite egin zelan dauen edo ze akordiora heldu zarien, edo ze uste dute aurreneko astean proposamen bat eraman zenutela, jakinarazteko bertako bizilagunei ze aukera zegoen ez? Uste dut ez? Ez dakit zelan joan zen bilera? Bai, igual ondo zan historia apurtxo bat egitea, ez da? Egia esan, hau prozesua hasi zen, orain dela ia 10 urte, edo 10 urte pasata, ez? Aldatu da, hortutik ona zelaita berez aldatu egin da, Freialeku plaza, gauzak aldatu dira, ez? Horan horre egin zen, hausnarketa bat eta parte hartze saio batzuk, auzoa mugikortasunaletik nola antolatu, ez? Tailer batzuk egin ziren, ondorio nagusi batzuk atera ziren, gero ondorio nagusi horrek apurra ziren orokorra, baina gero ja, realitate zehatz batera eramateko, 10 urte hauetan saiakera desberdinak egin dira, baina, badirudi ezela lortu helburu hori, ez? Orduan, orain dela urte eta piku ja, apur bat martxan jarri zenan gaur egungo egituraketa, auzoan sinadurak batzen hasi ziren, hor eskatzen zituzten 3 gauza, nagusiki batetik, proiektu honek zeukan 3. fase bat bertan bera ustea, eta fase hori zen, Freialekutik ja laguntokirantza eta txanportarantza guztiz itxita egotea. Hori dana inolako kotxerik gabe, hori, bai egin zutela, ez zuten hori itxi orduan zabalik dago. Bigarren eskaera esan, prozesu parte hartzaile bat egitea, ikusteko gaur egun dagoenarekin, jentea zerekin dagoen ados eta zer aldatu beharko zen, eta hirugarrena parte hartze saio horietatik irtetzen zena, galdeketa batera eramatea, ezta? Bai, horre 7-8 edo sinadura edo sartu zituzten udaletxean, lehengo legegintzaldean ja, eta gure partetik konpromiso izan zen, hori martxan jartzea, ezta? Udaletxeko batzordetan komentatu genuen, eta orokorrean nahiko talde guztiek edo adostasuna izan zuten honekin, orduan prozesu parte hartzaile bat hasi genuen urrian uste dut, 3 saio izan dira, 3 saio horietan eta gero gainera bai jenteak online edo parte hartu ahal izan du. Gutxiro bera parte hartzeko bataz bestekoa presentzialetan izan da 25-30 pertsonatakoa. Konparatuta gaur egun zelako parte hartza maila egoten den batez presentzialki. Beste foro batzuetan eta uste dute nahiko data, zifra ona direla. Eta online ere bai parte hartu du jendeak, eta hor azkenan nagusiki zentratu da guztia 5 gunetan. Eta gune horiek dira trinketeko aparkalekuaren eraldaketa bat, egia esan gaur egun nahiko
pega asko ditu gaur egungo egituraketak, ez da segurua, aparkalekuan bertan aparkatu, baina beste alde batera joateko errepian erditik joan behar zara, kotxen artean, karroekin, eta hori gune bada. Beste gune bada da, jubilatuen aurreko, jubilatu probalekuen aurreko errepidetxo hori guztiz trafikoarentzako ixtea, eta Feralekutik eta Batzokitik bera gaur dagoena bi norantzatan jartzea. Hau da, arteria horretatik, goiko rotondara arte trinketetik bi norantza horiek egotea. Horretarako Feralekuan apurtxo bat, mueska bat jan beharko zan. Hirugarrena izango zan, Iturritxo kalean, Iturritxo esan dugun bi partetan banaten badu, bat Larranoko zonalde hori, eta bestea, esan dugun medikuaren atzea, arategian atzeko parte eta, zur edo esan dugun, arategian inguruko zonalde hori, bi norantzatan jartzea. Azken finean gertatzen den askotan da, puntu horietara joateko edo puntu horietatik joateko Muntxaratz edo Mendiolara edo, sartu beharrean zuzenean, joan behar zarela, beko polideportibo arte, Iturritxoko azpiko partetik igon, buelta handiak ematen dira. Horrek ekartzen du askotan, jenteak, eskerretara joatea, irtetxerako orduan eskerretara joatea eta ez errespetatzea, arrisku gehiago sortzea. Orduan, horrek eragingo luke abantaila hori, baina bestetik aparkaleku batzuk galduko ziren, ez? Hori beste bat dagona hor eztabaidagai, hirugarrena. Laugarrena izango zen, rotonda bat egitea Alfredo Baslinen, lehengo general horretan, autobus parada estankutik Durangorantzarago mugitu eta gune horretan rotonda bat egitea. Eta bosgarrena izango zen, Zeletabe kalean, Mediatekatik udaletxeko zubira, hor tramo horretan, berantza, zabaltzea, azken finean, adibidez, Laguntokitik trinketera, udaletxera edo Muntxaratzera joateko gaur egun, kiston buelta egin behar delako, Laguntokitik gaur egun joan behar zara, Txanporta plazara, gero estankura igon, gero irten generalera, gero bajatu polideportibora arte, eta gero berriro Muntxaratzera edo Mendiolara joan, ezta? Horren, auzotarrek eta gero teknikariekin landuta, aukera hori ikusten zuten, franja hori zabaltzea, baina iztea eskolako ordutegitan hor ikasleak eskola joan eta etortzen ordu erdiko interbalotan itxita egotea, ez? Apurat horrek bostak dira parte hartze saioetan landu diren puntuak. Parte hartzeko dinamiketan espertoa diren enpresa batekin eta mugikortasunan espertoa den enpresa batekin egin dugu lan, bi alor horrek uztartuta, eta azkenan erabaki duguna izan da herri galdeketa bat egitea. Egingo duzuen? Bai, eta herri galdeketa horretan 5 puntu egongo dira bozkatzeko. Bai, 5 puntu kritiko horrek identifikatu ditugu, gutxi ora bera nahiko independientea dira erabaki bat bestearekiko, igual baten batzun badago relazio txiki bat, baina independienteki garatu aldirenak eta bozkatu aldirenak. Horren, uste dugu, hobeto enkajatuko duela herriaren nahian, esan dugun, 5 eremutan banatuta, egin beharrean gaur egun dagoena edo hau dena. Ez? Horrela, igual irtetzen dira 3, eta 2 ez. Irtetzen dena izango da, apurat, ajustatuko da gehiago herriaren nahi horretara, ezta? Galdeketa horretan egingo duguna da azaldu, landu behar dugu komunikatiboki eta pedagogikoa izatea, hor aktuazio bakoitzak zer dakarren atzetik eta zergatik planteatzen duen herri galdeketa horretan, dirua bai ipiniko dugu, zenbat kostatzen duen gauza bakoitza egitea. Aktuazio bakoitza. Bai. Eta, datu eta informazio horrekin, gero gongo daukera, bozkatzeko, bai, ez, edo zuriz edo. 5 inguruen bai edo ez. Hori da. Eta, eta herri galdeketaren detaila gutxira baditugu nahiko landuta, berretsi behar du, baina, esateko moduan. Noizko, nahi duzu egin galdeketa hori? Bai, espero dugu, ez dakit otsaila bukara, martxoan zehar. Ja. Bai, azken finean ulertzen duguna da, ezin garela egon, beste ez dakizen bat hilabetez luzatzen, bi arrazoi gaitik, batetik, auzoa bera nahi dugulako hobetu, eta arazoekin ja, behin betiko bukatu, eta gero ja seinaletika berria jarri, jentea behintzat ez galtzeko. Hori moduen? Bai, hori da. Eta bestetik,
Claro, jentea parte hartu du, debate hau edo, bueno, badago orain, ez da? Hau, osten usten badozu, gero jentea berriro hor dinamika honetan sartza zailago da. Bi arrazoi horregatik hobeto gauzak ondo egin, baina aldela ez gehiagi luzatu, ez? Eta nola izango da herri galdeketa, ze faktore gehiago egongo dira? Bueno, bozkatu ahalko dute Abadiñoko herritar guztiek, 16 urtetik gorakoek, 6.000 inguru uste dut direla, igual apurtxa gaia, baina holako zer. Bale, bozkatu ahalko dute aste betez era presentzialean, astelen batetik zapatu berdire batera arte, aztertzen ari gara igual igandea ipintzea, baina, bueno, detai horrek, baina, bueno, aste betez iluzatuko da. Goizez eta arratsaldez, horretarako 4 puntu habilitatuko ditugu, traina matinan gaur egun saka deitzen dena, bulegoa, edo bestela errota, eta zelaietan udaletxea edo mediateka. Bai, eta udalak hartzen du konpromiso politikoa, vinkulante bezala kontsideratzeko, baldintzetako bat betetzen bada, eta baldintza dira. Zenso horren 16 urtetik gorakoen 10% bozkatzen badu, hori irtetzen dena aurrera emateko konpromisoa daukagu, eta posible da, igual zelaietan gehiago eragiten duenez, igual zelaietan gehiago bozkatzea, baina igual herri guztian, igual ez dakit, parte hartzeaz izate altua, eta herri bezala ez iriste 10-era, ezta? Bale, horregatik ipini dugu, baita ere, zelaietan errolatuta daudenen 120ak edo gehiago bozkatzen badu, baita ere izango dela vinkulantea, bai. Horrakorrean 110 eta zelaietan 120. Edo. Bai, hau da, bietako bat betetzen bada, bietako bat betetzen bada, orduan ja, vinkulante bezala hartzen dugu. Ez bada betetzen baldintzetako bat ere ez, orduan udaletxeko batzordeak hartuko du erabakia. Suposatzen dugu, ez badira iristen zifra horietara, emaitzetan ikusiko ditugula jentearen hildo nagusian ondi doazen, eta ulertzen dut, horrekin koherente izango zela ez, batzordeak erabakitzen duena. Baina uste dugu, gauza garrantzitsu bat dela herriarentzat, zelaietako bizilagunentzat igual egunerokotasunan gehiago bizitzen dutelako are gehiago, eta hemendik gonbidatzen dugu herria, edo herritarra gonbidatzen ditugu, era aktibo baten parte hartzera, erabaki garrantzitsu bat delako, eta gainera parte hartzeko kultura honetan ere bai, aurrera pausoak ematen joateko, eta sendotzeko kultura hori, eta hemendik aurrera ere, beste hainbat gauzetan, horrela lantzeko proiektuak, ez? Bi galdera. Presentziala bakarrik izango da? Online ez da aukerarik emango? Bai, izango da presentziala izango da, aztertu ditugu egoera guztiak, online ere bai, baina azken finean kontuan hartu behar du hori zentso baten plasmatuko dela, ez? Horan, ze gertatzen da? Zentso hori egongo da 4 puntu horietan online edo sarean konektatuta, ez da? Adibidez, mediatekan bozkatzen baldin badu pertsona batek, hor mediatekan dagoenak hartuko duenan zenbakia, sartuko du aber zentsoan dagoen, eta markatuko du, honek bozkatu du. Horren, pertsonari joaten baldin bada beste egun baten udaletxera, ikusiko du, sartuko ditu datu, zun bozkatu duzu jazta. Claro, online egite horrek ekartzen du, igual, hori a tiempo real horretan, igual egotea hor interferentzia batzuk, zailtzen du prozesua, eta horregatik, hauteskundetan ere bai, ez da bozkatzen online gaur egun. Orduan, pentsatu, zelako infrastruktura izan alduen gobernu batek edo hori eramateko, eta badazpada ez dugu egiten horrela, orduan, guk ere bai momentuz presentzialitate horretan. Baina, egun guztian zehar, aste guzti baten bozkatu alda. Eta zu ezagutu izan duzu beste herri galdeketaren bat Abadiñon? Ez, Abadiñon gu dakigula. Bai. Horan, herri mailan egiten den lehena izan daiteke, ez da? Bai. Izango zeunke, gehiago egitea? Bai, azken finean, horri ipine genuen, ez da, aspalditik esaten gabiltza, eta gero EH Bildu bezala, azkenean bai da, ez da, zeina identidad parte hartzearen kontzeptu hori, eta tokatzen zaiguna da, teoria hori praktikan jartzea, ez da, ez bakarrik oposizioan gaudenean, baizik eta batez ere, gobernuan gaudenean, ona dena ulertzen dugun hori, praktikan jartzea, eta kultura honetan urratsak ematea. Onda da, eta gainera hemendik epe laburrera, ez da? Zan nahi dut, nahi dut jarri, otsailean martxuan. Nahi dugu... Aste santo baino lehen? Espero dugu baiet. Nahiko zeunkie. Bai, landu behar dugu hau,
lehenengo aldia da herri galdeketa bat egiten dena, uste dugu hor bi gauza uztartu behar ditugula, batetik pedagogia bera, ulertzeko jenteak ondo, bost puntu horretako bakoitza, zerrati datorren eta zertara datorren eta zer ekarriko duen, hori ondo ulertzea, batetik pedagogia, eta bestetik herri aktibazio bat egon behar da, ez da hor egin beharko da, landu beharko da, ez dakit nola ditu, kanpaina bat edo, baina bai, jente apur bat, mundu guztiak jakiteko galeketa bat egingo dela, garrantzitsua dela, eta hori aktibatzeko, ikusten duzu, edozein hauteskundetan, oso aurretik esaten da noiz izango diren, kanpaina elektoral bat egoten da, telebistan denbora guztian agertzen da, eta hala ere, askotan, igual 60% bozkatzen du, edo igual inkluso gutxiago. Zan edut, jentea mobilizatzeak ere bai, badauko lanketa bat, ez? Orduan, guzti hori kontutan hartuta, espero dugu lanketa bat egitea ona, eta alba da, azte santua baino beto, hobeto. Ia aukera dauen. Bueno, gauza asko dekozuz, ez? Mai gainean, ez? Bai, ez gara espretzen, alkate moduen, ez? Bai. Ez ari espretzen, ez? Desde luego, ez ari espretzen. Ia hobetzen dana, baina gauza asko esan duzu, hemen elkarrizketan honetan. Bueno, Mikel, eskerrik asko. Bai, seguri. Tartetzen negaitik. Aukera moteagatik eta... Egongo gara, kontaktuen egongo gara, jakiteko bere hemendik aurrera ze pauso ematen diezan, eta lehenengo eta behin, San Blasak eta zelan doi esan bai, ez? Hori izango da, lehena, ez? Azte honetan San Blasak, eta gero gainontzeku, Bai, espero dugu San Blas egun oso politxik urtetia, dana ondo jutia, eta bai, eskerrik asko, aukera matagatik, eta prest edozein momentutan, berriro azalpenak emoten etortze. Zuri, San Blaseko pile jan izan zu, ja? Edo ez? Ni bai, Niramak egiten da urtero. Bai, eta, ondino aurten ezeak gure, baina bai, laster, azte honetan jan biogu bai, ala bai. Ni jando, ja, Eta zu be jango berko duzu. Edo talo txorizo be bai, alba da. Bueno, eskerrik asko, Mikel, ondo izan. Eskerrik asko, zuri. Bueno, bukatzen dugu, horrengo arte izango da, eskerrik asko guztiei.